B. B, bertsoak. Oso ondo. Bale, aipamen saririk ez dago, eta bi sari daude. Banatuko ditu sariak Miguel Ángel Mintegik. Eta bigarren saria jasoko du Amets Irastorza Ezkiagak. Hemen nauzu laguna, bertsoagatik. Eta lehenengo saria jasoko du Kimets Furundarena Agirrek euskara bertsoagatik. Eta orain pasako gara poesiara. Eta poesian aipamen bat dugu, Janire Alfonso Fernandezentzat, baina jasoko du Amaia Sarasolak. Zure argia Zure argia poesia. Bigarren saria berriz, Ane Malkorra Mendizabalentzat izan da, nor naiz, poesiagatik. Esperantza nuen ba, Ane, nor naiz, hori. Eta lehenengo saria, Amets Irastorza Ezkiagarentzat, belun duelun. Bueno, eta orain pasako gara prosa atalera, ez, itxoin, berriz, bai, ondo. Hiru aipamen daude. Lehenengoa, Beñat Maiz Artolarentzat. Zorionekoa gu Beasaindarrak. Bigarren aipamena, Claudia Parra Lazkanorentzat. Agur! Idazlanarengatik. Eta beste aipamena, Kimets Furundarena Agirrerentzat. Idazlana Patriarka. Eta prosasko hiru sarietara pasako gara, hirugarren sariak irabazi du Amaia Sarasola Auzmendik. Idazlana, mirariak ez dira mirariz gertatzen. Bigarren sariak irabazi du Leo Mujika Arresek. Idazlana, Baska Bigin Euskal Balezaleen Triskantza. Eta lehenengo saria berriz, Amets Irastorza Ezkiagarentzat. Irribarre lokaztua. Idazlana.